Nire izena da Imanol, abizena Ziarsolo eta bigarrena Ormaetxe. Ni jaio nintzen Bilbon, 1956an. Nire ama deitzen da Miren Iñake, Ormaetxe. Noiz ez nago goratzen ni orain, baina jaio zen Bilbon, baina gero bizi izan zen Jurren, gerra aurretik. Joan zen, bere aita eta bere amarekin lan egitera, Jurren, ze bere aita, nire aitite, teorian, egiten zuena zen egurrak bildu pinudietan. Eta orduan bere lana hori zen. Eta zerrategi bat zeukatela ondoan, eta horrela egiten zuten. Nire aita Jon Ziarsolo, nire aititik eduki zituen hiru seme, Jon Ziarsolo eta gero beste bi, Josu eta Sabin zirela nire osabak. Nire aita izan zen personei bat oso, nik esaten dut, bizirik egongo balitz orain izango zen lehendakaria edo horrelakote, Manu Ziarsolo Gironella, baina oso ezaguna da bere izizena, Abeletxe. Zen bera bihurtu egin zen kazetari eta idazle bat denporarekin. Nire aitite zelan da, Bilboko orfanatokoa. Baina denpora umezurtz, eta denpora hartan oso ohitura handia zegoen umezurtza horiek baserriko jendeak eskatzen zuen laguntza moduan eta ezitzeko moduan. Eta orduan nire aititeek hartu zuten baserri batetan ermua ondotik. Eta han bizi izan zen, abereak zaintzen, landareak eta baserriko lanak egiten, eta horregatik hortik dator Abeletxe. Ez zen idazle bikaina, baina zen pertsona bat zegoela prest, hainbat eta hainbat gauza ezberdinak egiteko. Eta orduan, egin zituen antzerkiak, egin zituen olerkiak, idazten zuen hainbat egunkarietan, bultzatu egin zituen ez dakitzen bat egunkari, eta gainera, gero, gauzari nik uste dut garrantzitsuna izan zen, egunkaria sortzea. Nire aititerekin sortu egin zuten talde folkloriko bat, deitzen zela Txinparta taldea, eta gerra ostean animatu egin ziren errebindikatzen euskeraren mundua, euskeraren nahiak, Euskadiko historia, danoki zeuden momentu hartan nahiko izkutuak eta nahiko bildurtuta, eta hasi ziren sortu egin zuten Txinparta taldea, eta hasi ziren jaiak eta antzerkiak eta dantzat taldeak sortzen eta animatzen herrietan berriro errebindikatzen gure mundua. Hori uste dut izan zela 1900 eta 1952an uste dut izan zela. Ez dakit, nire amak gerra sortu zenean, nire amak zituen 5 urte, uste dut, 5-6 urte, eta bere ama ametraiatuta hil egin zen. Agertu ziren hegazkin batzuk, bombardeatzen eta ametraiatzen Jurren, eta bere ama izkutatu egin zen zubipean, zubi bat zegoela etxe ondoan, eta antxe harrapatu zuten metraila. Bere ama deitzen zen Osita uste dut, bitxu zelako izena. Bombardak eta hori hasi zenean, nire ama zegoen beste mutil neskalagun batzuekin erreka ondoan, eta ez zien eman denpora etxera joateko, izkutatu egin ziren
erreka ondoan. Baina, heldu zenean gero amaitu zenean bombardeoa eta metrailarena, bueltatu ziren aurkitu zuten bere ama hilda zegoela ja. Oso txikia zen, 4-5 urte, uste dut. Gertatu zena zen, hasi zela gerra ja oso gogorra, eta bere aitak erabaki zuen nire ama eta bere neba joatea kanpora. Alde egitera Los Niños de la Guerra, famatuak, eta beraiekin barku batetan sartu, eta eraman zuten San Jampi deportera. Han zegoen La Ciutatel, uste dut ditzen dela, da gaztelu antxerako bat, eta han elkartu ziren, nik uste dut 200 edo 300 ume, gutxi gora bera, ez dakit, zenbakia gutxi gora bera zela zen. Ez geratu zen uste dut jarraitu zuela lanean, baina jauzi egin zen zalditik, basoan zegoela, eta harrapatu zuen zauri bat oso gogorra, eta hortik kangrena jaso zuen. Eta hortik hil egin zen. Eta gerra garaian izango zuen. Bai, hil egin zen, eta orduan nire ama, ordutik aurrera, egon zen, behitxu zela, egon zen, hainbat etxeetan, urte bi pasatu ondorenan, Ciutatel, urte bi pasatu ondoren, gero, justo, bueltatu zenean, gertatu zitzairen hori aitari. Eta orduan aita hil egin zen, eta orduan hasi zen etxez etxe, osabak eta izekoen artean eta familiaren artekoan, eta kontatu zidan aman, 25 etxeetan egon zela denbora hartan. Eskondu arte, nire aitarekin, pasatu zituela 25 etxez etxe. Umezu, nik daukadan sensazioa, bera komentatzen duenarekin, sensazioa Eusko Jaurlaritza arduratu zela nahiko ondo antolatzen eta han zeukatela andereñoak eta irakasleak eta arduratzen zirela beraien jantziekin, janariarekin, eta nahiko ondo zainduta eta tratatuta, eta gainera Eusko Jaurlaritza arduratu egin zen irakasle horiek mantentzeko republikaren espiritua eta abertzalen espiritua. Erakusten zieten dantzak, abestiak eta hainbat gauza. Eta gero beti izaten du inguruko jentea, Donibane Garaziko jendea eta beti oso ondo tratatu egin zituztela pertsonak. Bueltatu ziren, baina tardatu egin zutela egun 2 edo 3, uste dut, eta bitartean bide erdian geratu ziren nun baiten, eta bueltatu ziren bildurtuta. Deno bildurtuta, auskalo zer aurkituko zuten eta zer zegoen biluntan. Baina bildurrez. Nire ama sartu egin zuten Veracruz kolegioan, han bizi zen, han bertan, eta horrela amaitu zituen ikasketak, eta erabaki zuten bere osabak eta egin behar zuela, irakasle izatea, gerrezena eta aurrera ateratzeko. Eta hor, ikasi zuen 3 urte magisteritza, esate baterako, gerra denporan, bera zen arduraduna, egunkaria hori aurrera ateratzeko, horra agertzen ziren gainera hainbeste albiste, gerraren albisteak eta beste gauza batzuk. Baina, amaitu zenean gerra, bera alde egin behar izan zuen. Eta egun zen, nik hor ja ez dakigu, hainbat urte Frantzialdean izkutatuta. Bera gero bueltatu egin zen, Bilbora, eta hor harrapatu egin zuten, eta egon zen urte bi, sortu egin zuen inprenta bat, eta inprenta horretan, egiten ziren hainbat gauzak lege aldetik egin zitekela, baina beste batzu ziren izkutuan. Han harrapatu zuten, eta aita eta aitite erabaki zuten eramatea preso.
Baina, jaizten eskilerak, aititek esan zion nire aitari. Bueno, baten bat eskapatzen bada, bestea gelditzen da, eta horrela bat alde egin aldu. Eta orduan, atera zirenien kanpora, nire aitite, atera zen hariniketan korrikan, eta besteak arduratuta nire aitarekin ez eskapatzeko, baina nire aitite lortu zuen eskapatzea. Nire osaba zen mutikoskorra txikia ondino, eta enkargatu zioten Mercedes plakak, imprentan erabiltzen ziren plakak botatzeko errekara. Eta harrapatu egin zioten berari. Eta egon zen kartzelan ez dakit zenbat egun, eta inoiz ez zuen nahi komentatu zer gertatu zitzaionan. Sabin. Gero euskaltzale amorratua bai. Oso gogorra izan behar zen historiari, ze ordutik aurrera erabaki zuen gauza bat. Ez zuela militatuko inoiz gehiago beste partidu batetan edo beste antolakuntza batetan, eta bere aldetik egiten zituen gauzak. Euskararen alde edo euskadinen alde, baina beti bere aldetik. Ez dakit noiz eta nola harrapatu egin zuten uste Santanderren, eta hor hasi zirela fusilatzen jendea. Zirela kontatzen zu fusilatzeko, eta bera zen oso gaztea ondino, eta esan 13. zen. Eta orduan esan zion batek, tu, que eres 13, fuera, que haces mal número. Eta horregaitik libratu egin zela. Berak egiten zituen ikuste dut Eusko Jaurlaritzak agintzen zion enkarguak. Espiotza moduan edo gogoratzenaz, bueltatu egin zenean Bilbora eta bizitzen, sarritan ez zegoen etxean. Osea, sarritan nire amamak esaten zidan, bapaten desagertzen zen hilabete bat edo hilabete eta erdi, gerra denporan, Bigarren Gerra Mundialen denporan, hainbat piloto jauzi egiten ziren, eta orduan pasatu behar zuten muga, eta eraman beste alde batera. Eta uste du nire aititek hor bazituela bere ardurak, historia horret. Nola, egon zen urtebi kartzelatutan bueltatu zenean, Bilbora, baina gero zegoen apuntatuta en la lista negra, zerrenda beltz batetan apuntatuta. Eta orduan, zetorrenean personajeren bat garrantzitsua Francoren inguruko jendea, pertsona horiek hartzen zituzten eta eramaten zuten zelanda, zezen plazara, eta han atxilotzen zuten egun bi edo irten arte personaia hori. Eta orduan gero askatu egiten zutela. Nire aita hil egin zen nik 4 urte neukanean, 1900 eta 1960. Eta orduan hasi ziren toki batzuetan ausartzen guraso batzuk sortzen ikastola klandestinoak etxeetan. Eta nire amari, nik uste dut Begoña Berrojal bizek, uste dut, deitu ziola eta zuen, miren, behar dugu jendea erakusteko eta irakasen moduan egiteko hau. Eta orduan nire ama, esan zuen, behar dena. Eta egon zen, nik uste dut, 3 urte edo 4 urte, etxez etxe, klaseak ematen guraso ausarti horiek erabaki zutenean bere umeak auki behar zutela euskerazko irakaskuntza bat. Etxea ziren jendearen etxea, normalak, eta bereziki egiten zutena zen, pasaten zenean hilabete bat edo hilabete eta erdi aldatu, ze bestela, auzokideak eta auzoko jendeak edo etxekoak ia azten ziren moskeatzen edo zaratalarregi, edo behar bada denunziatu, eta orduan aldatu egiten zuten tokiz toki. Bilbon, kurioso izan zen Bilbon. Zen nire ama izan zen ikuste dut lehenengetarikoa bebai, hasi zela bilatzen metodo pedagogikoak. Dana inventatu behar zen, momentu hartan.
Eta bai, egia esan, bueno, hori ja gero ikastola sortu ziren, eta ja azterketak egitera joaten ziren beste eskola baten menpean edo. Beti aurkitu behar izan zuten zuzendariren bat eskola publikokoak, onartzen zituela ume horiek egiteko azterketa eta aurrera pasatzeko beste urte bat. Baina hori ja izan zen ikastolak sortu zirenean, ja hasi ziren indarra hartzen. Liburuak ez fitxak egiten zituen bera eskuz edo hartu fitxa bat gaztelania zegoena eta euskeratu. Baina gero, kurioso izan, nigo horatzen naz, behin ekarri zuela Frantzia aldetik metodo Bonaparte. Eta zen psikomotizidade antzerako gauza bat, gimnasia, dantza, musikarekin eta berak sartu egin zuela metodo hori. Nondik atera zuen? Baina, klaro, denpora hartan, sartu zirenak andereñoak irakasle moduan, dana asmatu zuten beraiek, dana. Ez dakit noraino zeukaten hortik ateratako ideiak edo. Baina, hainbat jente ezen irakaslea bez. Ziren etxeko andreak edo egon zirela antzerki talde batetan edo nun baiten eta ausartu egin ziren hori egitera. Zelako gurasoak, ze ausartiak, denpora hartan, gerra ostean, gerra bat galdu ondoren, erabakitzea nire umeak jarraituko dute bideotatik, ez Frankoren eskolatik.